Komune, egon zan, kakatu ikastako zen, egurrik azteintxe. Bai. Hola, tardantzen gina, tanto den, pareja hori zazpiloketan handu. Bai. Balantzitzen. Bai. Eta komunen zer egoten zan, gortan bertan edo ez, aparte? Kanpoan aparte goz. Bai, etxeri pegata? Etxeri lotute? Etxeri pegata. Eta arte hau, bainere eta auki arten, noperan garbikusi itzeko eta zelan? Bat zagoten, preparo eta... Beroto itzen zen duen lehenengo gure? Dute mini, eta gure gaz, jagone, eta... Balantzin ja. Bai. Hori zer, azten behin edo lan ordon edo gitziago edo... No, joteko oso, sustantzia, azte guztien erpoi garrutio eta eragotu. Bai. Gero baineri etozen jan, Itzela izango zan, ez da, hori bere kanbio itzela zu ontzako. Eta ure etzen aukitzea, ez da? Ure berrotak batxarro, mi den. Eta salto horren